Gaurkoan musika izango dugu protagonista. Eszena Nazionalaren demoraldi berri aurkeztu dute eta batozen itzorduen berri emanen dizuegu. Arratsalde honetan Abia taldea ere ezagutuko dugu gaurkoan, Animalia naiz eta lehen diskoa argitaratu dute. Ongi etorri. Eszena Nazionalaren denboraldi berria hasi da jada. Urrengo hilabeteetan Donibane Lohizunen adibidez, 9 hitzordu izango dituzte formatu desberdinetakoak. On accueille, c'est le rôle de la scène nationale d'accueillir des spectacles pluridisciplinaires, donc hori da Eszena Nazionalaren helburuetako bat, ekartzen ditugun ikuskizunak anitzak izatea, kontzertuak, antzerkiak eta dantza. Asteko musika, larun bat honetan urriaren 23an Euskadiko Orkestrak Kalakanekin batera kontzertu bat emango du eta. Voilà, ça va être un concert un peu événement parce que Kalakan est un groupe très repéré, très connu ici. Kalakan taldea agitz ezaguna da hemen, baina larun batean haien musika formatu desberdinan entzungo dugu orkestra handi batekin batera joko dute eta. Dans une grande salle. Et effectivement, c'est important aussi pour nous de montrer ces artistes du territoire. Bertako artistekin lan egitea garrantzitsua da guretzako, dio, baina baditugu nazioarteko artistak ere bai. Adibidez, Rocío Molinarekin batera flamenko garaikidea hobeto ezagutuko dugu. Bertako artista horietako bat Beñatakiari da. Abenduaren 4 eta 5 Frederico García Lorcak New Yorken idatzitako poemei doinua jarriko die. Sekulako aventura poetikoa da eta aspaldikoa, zeren 4. aldikoz orkesta berri batekin sartuko niz eta obra harrigarriaren hortan. Jakin behar duzu ez nola izan da Lorca New Yorken periodo berezi batean eta han sartu da poesia harrigarria, xamanikoa. Eta hori da eta gure lanaren bihotza. Poema hauetako batzuk euskaraz entzuteko aukera egongo da ere bai, Itxaro Bordak egindako itzulpenei esker. Hori guztia 5 musikarirekin batera. Pedro Solerrekin eta hasiko dugu hiri bat, ora historian zehar, eta gure orkestarekin, bateria, pianoa, kontrabajua, saksofoia, klarinetak, biztan da gure sorkuntzetan eta hango jazz musikariekin haren poesia gertuko da, eta hori da gure iturriak. Voilà, on accueille toutes sortes de spectacles et puis on s'adresse vraiment à tous les publics. Des plus petits avec publiko desberdinentzako ikuskizunak antolatu ditugu eta noski ez gara etxeko txikieta zahaztu, dio. Haientzat bideratuta dagoen antzerkietako bat adibidez, azaroaren 21 eta 27 ikusi ahal izango da. Egitarau osoa Eszena Nazionalaren web orrian kontsultatu daiteke. Maiak, Elenak eta Amaiak osatzen dute Abia hirukotea eta Animalia naiz eta lehen diskoa argitaratu dute. Lizeoan ezagutu ziren eta 2019an hasi ziren hirukote gisa elkarrekin. Hasi ginen 2019an Lagunarte konpainiak eta Klarentza elkarteak sortu zuten ikusgarri bat Animalia izenekoa. Eta bertan elkartu ginen hiruak eta beraz lehenik sortu ginuen ikusgarri. Hasi ginen lantzen ikusgarri horren musika, eta gero uda batez eman dugu ikusgarri hori, eta gero segitu dugu musika talde formatuan. 2020 astapenerako lana prest bazuten ere, aurten kaleratu dute diska pandemia tarteko.
zaila, zaila izan da, baina hor biziki konten gira, ateratua, feateraia, eta hor guai presentatzen dugu, ezkira galitzen presentatzen, eta plazer bat da jotzea. Sikitzen dugu pixkat, sorkuntak egitea, baina gehienik astapeneko kantuak egiten ditugu. Baitugu bizpairu kantu behi, baina bestenaz denak animalian jotzen ginituen. Animalia naiz eta... Animalia kantutik hartu dute diskaren izena. Eta kanta gehienak animalia ikusgarrikoak dira, baina ez bakarrik. Beraz, diskoak biltzen ditu 10 kantu. Eta gehienak dira, ezan bezala, animalia ikusgarrikoak, baina alere gero gehitu ditugu beste bizpairu behi, preseski aipatuzun bezala, pandemiak ahapatu gintulako justu grabatu behi ginuelarik, eta gero izan dira inbat aldaketa, behar izan ditugu urte bat berantago bi kantu behi grabatu. Jorratzen dituzten gaien artean. Animaliatasunari eta ez dakit, naturari lotutako hainbat gai, eta gero, badira beste hainbat kantu askatasunari buruz, edo askatasun ezari buruz, zapalkuntzari buruz. Kristof Iriarte izan da zuzendaritza artistikoan lanean eta testu klasikoak zein modernoagoak dituzte oinarrian. Elgarrikin sortzen dugu kantua, baina astapenean berak ditu denak idatzi edo testuak hartu. Eta gero gure artean moldatzen ditugu, pixkat, estruktura sortzen dugu algarrik. Ahots tonu eta arizko tresnen harmonian bidaia sakona eta liluragarria proposatzen dute. Hiru gira, baina sei soka entzuten aldira, gugu gehiago, sei boza. Lehen kontzertuak eskaini eta publikoaren erantzun ona jaso dute. Akustikoki ari girelarik gure artean eta intimoa atxemaiten dugu publikoarekiko ere, eta aldiz simple, amplifikatua girelarik hor ere musika intimista denez elzen girea publikoari eta gure artean ere atxemaiten dugu. Biziki desberdina izan da hori arte esperientzia bakotxa eta bai aldiz intimitate giro horrek edo hasteko gure bozen eta instrumentuen nahasketa horrek galde egiten duela entzumen kalitate bat edo gutienezko isiltasun bat egia da ez dela hola animaleko bestako musika eta holako baldintzak galde egiten dituela, beraz hori baldin bada gu biziki kontent eta goi arte ukan ditugun esperientzetan publikoa jundez berdinak izan dira, baina entzuteko presidiren momentutik, momentu oso bat pasatzen da. Aieten, Luson eta Ordizian emanen dituzte datozen kontzertuak. Abia hirukotearekin amaituko dugu gaurko saioa, bihar arte. Zutna